Begiak itxi masailak bero, zorionaren indarra, gure etxean euskita nola, eoten da katarra. Gurean ere antzekoa da, arkartzen baitu hastia, azken egunez dena euria, ta dena laino guztia. Desesperatu xamarrik nengon, gertu neukan angustia, baino zuen gana etorri naiz, ta hemen zegon eguzkia. Guk eguzkia eskatu gendun, ta hala egin tratua. Monjei arrautzak eramanetan, aprobetxa momentua. Hori izan da gaur eguzkia eta zeko sekretua. Bakarren batek atea bezala, altabozetik katua. Eta bersotan egiteare, nola nekezazen ala. Naiz eta jakin gure zarria, geroz txarrago doala. Mikrorik gabe egingo aldugu, garai batean bezala. Altabozipe martxako eskorra gure tonuai eusteko, baina oraindik bio gaudenez, nahikoa sasoi gazteko. Udaletxeak hori erosi du, enuen asko usteko, baina pixka bat gordezazue, altaboza erosteko. Arrazoi duzu garesti xamar, baitira altaboz beltzak, eta gainera bersolariak ez dauzka hain luze metxak. Konturatu naiz han garbitzeke, dauzkatela belarri ertzak. Zuk kantazazu hauentzat eta nik egingo dut Ara lagunak aldamenetik nun egin didan saltoa, ezker aldera kantatuko detala egin beharkoa. Ni sentitzen etez naizelako Julio bezin guapoa, baina zuek ez gogon hartu Navarrak esandakoa. Gizakiaren bia hotxkordak holaxe egin zituzten. 3-4 metro urruntzen bada ahotsa dela itxusten. Iskina hantan zubeldia dago, ez bere itzala itxusten. Eta iskina honetan berriz, bi poste elkarri
Pentsatuta lehenago ere geunden jakinan gainean, baina posteak erdoi askorik ez du bere min gainean. Gauza zelebrek ikusten dira Nainarriko jardinean, txoriburuk ta hartaburuak metroko aro berdinean. Lepo motzorrek baina nolatan, ikus dezake hain goran. Utzi nahi ditut bi buru hauek, ez noalako mejoran. Lehengo urtean hor pasa nintzen, nere kotxeakin forran, eta guazila ikusi nun, aitzurrakin harta jorra. Aguazil jauna horaritu zan Julioren arrazoia, harta jorran egogorra izala, honek esan dun morroia. Ardi gestena kantatu detlen, nastuz bea eta goia, orain badagit nik bezelaxe, jonek badula morroia. Morroia denok behar baitugu, zertzaizu ba iruditzen. Zeren bestela nagusia ez da beharraina mugitzen. Ik Juliok daki bai harta jorran, ta ezen naiz urduritzen. Ikerrek berriz gehiago daki, harta buruak zuritzen. Udaletxean erosketea behar dugu azpimarra, ta kalkulatzen hasi naiz eta daukat kalkulo baldarra. Ziaman 6 etxe botatzen dira ta egiten da bakarra, hemen bat bota eta 6 egin, diferentzia erara. Zegaman etxe bat egiteko, behar dira 6 eraikin. Hemen batekin 6 eiten dira, ta ez dira 6 ondakin. Ni justu etxe bila nabil bat, nahi bazenukete jakin. Pixu pare bat eosiko ditut, Naparroko txapela. Ara Julio gerri honetan hartu nahi luke arnasa, hori entzun da kanbiatu zait, bioz taupa den konpasa. Hemen dirua ugari dago da ez egizango erraza, hemen bakarra erosteko gogotik txapela pasa. Txapelarekin zerta bi pixu, botatut bastante fuerte. Zeren persona bakarrak ere, aski du zerbait aterpen. Hemendik gizon batek esan du, Julio horrek ze suerte.
edo txapela garestizeok, edo pixu hoiek merke. Baina merketik alestiaren nola badagon koskea, ez tegerrexa lanik egin gabe ekonomiai eustea. Jota hausian pasatzen diau, aste buruta astea. Igual bi hori komeni zaiguk, erdi bana erostea. Ganbaratxoan pixu txiki bat litzateke zerbitzala. Olakoei lof esaten zaie, ni enteratu naiz ala. Hartuko bagenu biontzako aterpe baten itzala. Jende guztiak esango luke elkarrekin gabiltzala. Bueno, elkarrekin aritu gaitu gogei urtetan bersotan. Jendea gauza ugari esan izan dizkigolakotan. Baina hala ere jarriko hau nik egundoko apurotan. Atrebituko ote izake, kuarto berdinean lotan. Ni lasai asko ibili izan naiz, ikerrekin bersolari. Ta zergatik ez kuarto berean, biok eman baloari. Elkarri ipurdia eman da, guan zurrunkak kontari. Ipurdi eman da loingo genuke, sasi batek besteari. Kuarto berean ta goxo-goxoa zen olako suertea. Ilunpen elkar bilatuz gero igual ehundoko botea. Naizta iretzat beti izan deten ehundoko borondatea. Sekula ere ezak pentsatu ipurdia ematea. Eiko bagenu guglo ganbaran, anaterpe bikainean. Bizilagunak esango luke, manera atseginean. Baiet basotota zubeldia, antzebiltzak ezinean. Muxu emateko iker jartzen dek, banketa baten A banketatik alare igual, egin beharko nuke saltoa. Juliorekin erdi banatu behar banuke kuartoa. Beste behin ere ingo diagu metafora perfektoa. Berriro alkarren aldamenean, indaba eta hartoa. Sei bizitza egingo dituzte eta tira. Gu brometan genbiltzan egia hori da. Baina sei pixu hoiek jarri naiz begira. Zuek baldakizue zeinentzako dira. Zuek baldakizue zeinentzako dira.
hori agian ez de hain zaila esaten, sei bizitza egin da plazaren ertz baten, aztentzako ditu balarik ematen, herrian lekutxo bat eduki dezaten, herrian lekutxo bat eduki dezaten. Gazteak behar baitu bianka etxetan, ta gainera gelditu nahi duenak bertan. Muga dago 30 edo 40. Ia ez aizkabitzen baldintza horietan. Ia ez aizkabitzen baldintza horietan. Ara nere lagunak daukan aurpegia, 30 pasa naiz 42. Herri buelta ona eta lepoa guria, oso leku gutxitan gabitzen augia, oso leku gutxitan gabitzen augia. Beraz totzkoki pixka bat behar dikire ertzak, baina 6 pixu hoiek direnez gaztentzat. Hor dago apezetxe bat eta sotana beltzak, han badago tokia zubeldiarentzat, han badago tokia zubeldiarentzat. Ala atera dira Julion emaitzak, inbidiak ekarri izan ditu gaitzak, hor lekua bazekok nezat eta hitzak, monagilo bat beti behar diga paitzak, monagilo bat beti behar diga paitzak. Beraz, Iker apaizak kalizai igurtzi, eta ni monagilo saski eta guzi, ordea genbiltzak egu hemen itxusi, abaltxisketan dago fededuna gutxi, abaltxisketan dago fededuna gutxi. Lagun esango diat, alere egia, raietan ikasi nun, badet historia, nola eta gurea eta Ave Maria, neza emateko lain bazegia dia, neza emateko lain bazegia dia. Ara Iker jantzi zen umetan dotrinez, badaki bai jangoikota ama virginez, ani piniko balitz ausotan afinez. Latin ez daki baino badaki latinez, latin ez daki baino badaki latinez. Zutan izan nituen belarri eskinak, errezutan bazuen tokia latinak, gaietan ikasitan neok ni dotrinak, handik irtetzen ditu kabroirik haundinak, handik irtetzen ditu kabroirik haundinak.
Erazuke baduzu kabroitik xe-oxe. Nik ere bazeukeat ikdeken alaxe. Ezautzen ditu Jesus, Maria eta Jose. Horretatik ikasi bai geldun zehose. Nola itun berria eta itun zarra. Nik uste dauzkazu larre pasau beharra. Marian sostenak da Abramen bizarra. Honek gehien probau du ebaren sagarra. Baina begonde jola egin badu ala. Tentazion gu ere erori gehala. Zegamatik etorri zaigu kardenala. Esan nahi dizut oso puesto ona dala. Orain kardenala nau gaurki obispoa. Orduan armatuko da kriston kristoa. Lepo lori nola goizkoa. Ezagun txamarra zait nei oien diskoa. Aita santutarako balio zenuke. Utzitzazu pasa zendozena bat urte. Vatikanoa hartu ezazu arkupe. Txofer lanean igual jarriko detzuke. Nere Mercedesean txofertzan Julio. Ibizatik kanpora ez diat balio. Ondoan dikoan agan zemango dio. Esango luke biok ze evangelio. Ratzinger ta Zubeldia ze aita santu bi. Biok ez zeukeagu gaurrantza gehiegi. Hauek ez konfesio eta ez liturgi. Aberatsak famauta pobreari segi. Beste egiten diate alrebes berdina. Bai aberatsarekin bazeukatek grina. Guke jakingo gendun aberats bagina. Ez alda ederragoa bersoen dotrina. Gainera feligresak aditzen digute. Akaizki kantautare txalo jotzen dute. Gugan sinisten dute zertzen dun ba uste. Ze esaten degune sinistu behar genduke. Sinisten aldituzu olako kontuak. Bai ez ditut sinisten nik aita santuak. Galdu bai ditzazkegu lehengo puntuak. Neri gustatzen zaizkit olako enkontruak. Sotanarik ez baino badugu fedea. Horregatik gu bio gain zintzoak gea. Guri gustatzen zaigu euskaran legea. Soziedadean igual daukagu hobea. Kanpaia ere doa bersogin batera. Ta ezkaso egitea litzake kaltera. Guk zefede daukagun kontuak atera. Aitaren semearen soziedadera.